Seigarren ariketan, sartzen dugun zenbakizko notaren arabera, ze idatzizko nota daukagun esango digu katuak. Bostetik bera daukagunean gutxi, bost eta sei artean nahiko, seitik gora ondo, eta abar, eta abar. Horretarako, betiko moduan, kontrola kategoriako banderita sakatzean piezarekin hasiko dugu gure puzzlea. Ondoren, sentsoreak kategoriako galdetu pieza erabili beharko dugu. Kasu honetan ere, izena galdetu beharrean nota da galdetuko diguna. Dagoeneko ezagutzen dugu kontrola kategoriako baldin eta ez pieza. Pieza hau erabili beharko dugu hainbat alditan. Erronboaren barruan, lehenengo kasua aztertzeko erabiliko dugun baldintza jarriko dugu. Hau da, bost baino gutxiago denean gutxi esateko. Eragiketak ataletik lehenengo erronbotxoa hartuko dugu eta sentsoreak ataletik erantzuna. Beraz, guk sartzen dugun nota bost baino txikiagoa den kasuetan, gure katuak penko esango dio. Zer gertatzen da nota bost baino handiagoa den kasuan? Oraindik ere hainbat kasu eman daitezke. Bost baino handiagoa izatea, baina zazpi baino txikiagoa, eta abar, eta abar, eta abar. Horretarako, hau bikoiztea da aukera bat. Nik hau bikoizten badut, eta zulo honetan sartzen badut, bost baino txikiagoa denean, penko izango da. Zer gertatzen da, 6 baino txikiagoa denean. Kasu horretan, nahiko izango da. Berriro pieza bikoiztu eta berriro hauaren barruan sartuta, zer gertatuko da, 7 baino txikiagoa denean. Ongi izango da. Zer gertatuko da, 8 baino txikiagoa denean. 9 baino txikiagoa. 9 baino txikiagoa denean, oso ongi. Eta bestela, bikai. Ariketa probatu dezakegu. Zein da zure nota? Bost. Nahiko. Zein da zure nota? 7,5. Oso ongi. Ikusten duzuenez, ondo egiten du. Besterik gabe ariketa gordetzea izango litzateke. Txategia, gorde honela, 6. ariketa. Hartu eta ariketa bukatuta dago.